18 urteren ostean Euskal Eskola Publikoaren jaia Gasteizera itzuli da. Zabalgana auzora hain zuzen ere. Eige Gurason Elkarteak antolatutako 26. jaialdi honetan, Josi eta Josi leloa izan dute gidari. Elkarlana eta aniztasuna irudikatu asmoz. Mila esker gaur Euskal Eskola Publikoaren 26. jaiara etortzeagatikan. Dakizuen bezala, Josi eta Josi lemapean, gaur Gasteizen ospatzen dugu Euskal Eskola Publikoaren 26. jaia. Dakizuen bezala, lelo honekin erakutzen nahi dugu Eskola Publikoak Euskal Gizartea josten duela, eta horregatikan etorri gara gaur Zabalganara Euskal Eskola Publikoaren jaia orkestera. Mila esker gaur gurekin izateagatik Euskal Eskola Publikoaren 26. jai honetan. Esan bezala, Josi eta Josi da aurtengo jaiaren leloa. Hain zuzen ere, Eskola Publikoak Euskal Gizarte kohesionatu baten alde duen konpromisua azpimarratu nahi dugulako. Usoa Urbieta Eige Gurason Elkarteko presidenteak azpimarratu du gizartearen erronka nagusiak aniztasuna eta ekitatea direla, eta horiei aurre egiteko hezkuntza publikoaren aldeko aldarria egin du. Alferrikakoa da publiko eta pribatuaren arteko desberdintasuna gaindituta dagoela planteatzea. Errealitate desberdinak dira eta ezin dira inolaz ere berdindu, ezta lege arreta berdina jaso. Eufemismorik gabe. Ondorioz, hezkuntza lege berriak zalantza guztiak argitu beharko ditu eta argitasun osoarekin jaso eskola publikoa dela Euskal Hezkuntza Sistemaren lehentasuneko ardatz egituratzailea. Elkar eskutik helduta, guztiok elkarrekin egin behar dugu aurrera. Ikasteko erraztasuna duenari hobetzen lagunduz, baina baita zerbait gehiago kostatzen zaionari ere. Euskal Eskola Publikoak aurtengo leloak dion bezala, elkarbizitzan oinarritutako gizarte kohesionatua eraikitzen du. Beharrezkoak diren lanak bultzatuko ditugu. Gure seme-alabek merezi duten hezkuntza jaso dezaten, Euskal Eskola Publikoak merezi dituen baliabideak izan ditzan. Horrela aritu gara orain arte, eta horrela jarraituko dugu. Baita gure irakaslegoaren defentsan ere, eta zurrunbiloak zurrunbilo, horretan ari gara buru belarri. Denok onartzen ditugun ikasle ratioak errespetatuz, ordezkapenak inon baino lehenago burutuz, eman beharreko klase kopurua mantenduz, laburbilduz, lan baldintza duinak eskainiz, seguru gainera hobetu daitezkela. Hitz egin dezagun beraz, etengabe. Gorka Urtaran Gasteizko alkateak nabarmendu du hezkuntza publikoak 21. mendeko hirietako aniztasuna eta pluraltasuna kontuan hartu behar dituela. Hezkuntza beharrezkoa dela herri garatuen trenan jarraitzeko. Izan ere, gizarteaz balin badago kualifikatua, ez dago ezer egiterik, eta beraz, eskolak eta duen lana eta zeregina beharrezkoa da, funtsezkoa da. Gasteizen ari gara ja aspalditik jorratzen elkartasuna eta batez ere aniztasun horretan sustatutako elkarbizitza plana. Gaur, bai Gasteizen, bai gure lurralde guztian, aldarrikatzen dugu Euskal Eskola Publikoek egiten duten gizarte lana. Pluraltasunaz ari gara, aniztasunaz, hori delako edizio honetako elementu nagusia, baina baita gure eskoletako ekosistemarena ere. Josi eta Josi goiburuak erreferentzia egiten dio Euskal Eskola Publikoak aniztasunaren alde egiten duen lanari. Gure lurraldeak aniztasuna bere ganatzen jakin du, baita aprobetxatzen ere, eta hori eskoletan igartzen da. Kultura desberdinen ekarpena baloratzen dakigu. Arabarrok Josi eta Josi egin dugu gogor, gure gizartea ehundu dugu, eta gaur txalotu egin behar dugu lan horri ikastetxek egindako ekarpena. Aniztasun hori landu baitute, ikasle etorkinei arreta emateko planaren bidez esaterako. Funtsean, eskola gure gizartearen isla da. Baina gaur, jai honetan, hezkuntzaren kalitatea aldarrikatu behar da.
Euskal Eskola Publikoaren jaian gaudemen, zein da gurasoek egiten duzuen aldarrikapena? Bueno, gure aldarrikapena da eskola publikoa izan behar dela hezkuntza sistemaren ardatz nagusia. Eta aprobetxatu behar dela eskola publikoak dituen bere ontasun guztiak. Bueno, guk urtero antolatzen dugu Euskal Eskola Publikoaren jaia Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzeko. Eskatzeko eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza. Hori da, beti daukagun helburu orokorra. Gero bai urtetik urtera, helburu konkretua dauzkagu eta urtengoan Gasteizera etorri gara erakusteko eskola publikoak euskal gizarteak kohesionatzen duela. Hau da, denetariko ikasleak hartzen dituela, edozein izan da ere euren egoera pertsonala, sinesmenak, jatorria eta guztiei kalitatezko hezkuntza eskaintzen diela. Horregatik uste dugu eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza. Nik nabarmenuko nora euskara hezkuntza munduan euskaren alde egiteko dauena da, benetan pauso hori emotea erabileratik, ezagutzatik erabilerara. Hezkuntza sistema eguneratu behar dela eta hobeto egin behar dela, eta gero Gasteizen egonda gu badugu gogoeta bat segregazioaren inguruan, gertatzen ari dena batez ere eskola publikoan kontzentratzen ari direla, eta uste dugu horren inguruko gogoeta egin behar dela. Azken asteetan zenbait azterketa egin dira eta Heziberrirenak ze iritzi daukazue horren inguruan? Bueno, hori da beste adierazle bat, ez da. Lomce eta Heziberri bata bestearen antzekoa da. Gauza berbera sustatzen dute eta da elitismoa. Bueno, guk uste duguna da azterketak egin behar dira, noski, baina azterketak egin behar dira, ebaluatu behar da sistema, baina sistema osoa ebaluatu behar da, logikoki. Behar duguna da adostutako azterketak egitea eta gainera sistema sostenigarri bat egitea. Ezin ditugu maila bakoitzean kanpoko azterketak egitea, horrek ez dauka zentzurik. Osea, jendea prest dago erantzuteko, sistemak erantzuten ez duena, Uriarte sailburuak erantzuten ez duena eta hainbat lekutatik erantzuten ez dena. Azterketa horiek ez dira badiragarriak, ez dira onak ikasleentzat, ez dute Lomceri ez den ezeri erantzuten eta jendeak egiten du egin behar duena, planto egitearena eta etorkizunari begira hezkuntza sistema berri baten defentsa sutsua. Azkeneko astean egin duguna da etapa bakoitzaren pilotaje bat. Hau da, jakiteko zein den, nola diseinatu dezakegun gure ebaluazio sistema propioa. Eta horretaz ari gara. Plantua, pues nik ez dute ulertzen, alde batetik zergatik beraien aldarrikapenak ez daude ados, guk esaten dugunarekin, ez daukate zer ikusirik beraien aldarrikapenak. Beraiek ari dira Lomceren inguruan, gu ari gara gure ebaluazio sistema propiotaz, eta batez ere hor inguru horretan nik ezin direla onartu zenbat ikastetxetan gertatu da dana. Zergatik hor egon diren mehatxuak eta jasarpenak ez dira onargarriak. Sindikatuek ere egin dituzte haien aldarrikapenak, azken asteetan grebak ere egin dituzte, horren arira zer daukazue esateko? Oso argi, horiekin hezkuntza komunitatearekin bat gatoz. Hezkuntza komunitate esaten duenean murrizketekin amaitu behar dela ados gaude. Bueno, argi dago irakasleak direla hezkuntza sistemaren gako garrantzitsuena. Hezkuntza sistema hobetzeko irakasleak hobetu behar dira eta irakasle onak behar ditugu, noski. Orduan guk uste duguna da irakasle baldintza onak izan behar dituztela. Eta uste duguna da eskola publikoan inbertitu behar dela eta lehenik eta behin eskola publikoko beharrei erantzun behar zaiela. Bueno, pues beraia izan genion esain metaldiz, hau da, ez gaude ados beraien aldarrikapenekin, baina gu prest gaude hitz egiteko eta adosteko gure eskuetan dagoena. Gure eskuetan ez dagoena ezin dugu aldatu, baina gure eskuetan dagoen guztia, alegin guztiak eta prest gaude beraiekin hitz egiteko eta adosteko. Eskola publikoa, eskola jatorta euskalduna, eskola publikoa, denon artean diarduna. Eskola publikoa, eskola jatorta euskalduna, eskola publikoa, denon artean diarduna. Eguraldia lagunez bada ere, jai giroa eta ospakizuna dira nagusi Gasteizko Zabalgana auzoan. Lagune desberdinetan banatuta, ikuskizunak, umentzako tailerrak eta musika dira nonai.
Goazen ikustera zer dioen jendeak. Ez gara ino, ez gara ino. Nola onartuko dira, kanpoko lege arrotza, sistema propioak baino, ez du balio guretzat, datorren harika. Zelan eguna zer egingo duzu ega? Bueno, egun txarra purtsu teoriagatik, baina bueno, ondo, momentu zeldu gara oraintxe eta paseo zer, ondo pasatzeko. Bai, garrantzitsua da olako jaietara etortzea? Bai, oso garrantzitsua da. Ze, ondo pasatzen ari zara? Bai. Ze, pirritxa eta porrotx ikusten? Bai. Atxabaltatik. Eta zer zaudete ikusten orain? Baina gutxi ikusten da. Ez da? Eta gero zer egingo duzue? Ondo pasatu? Zeo ze tokauko, ez da? Guztokua. Kaixo, zelan eguna? Ondo pasatzen ari zara? Bai. Zer zaude ikusten orain? Eta gustatzen zaizu? Bai. Zertara etorri zarete gaurko jaira? Bueno, bazkenean hezkuntza publikoa defendatu behar dugulako eta horrelako ekintzak oso proposak dira. Zein da gaurko plana? Zer egingo duzu? Bueno, gaur, ona parte hartzera gongo gara eta gure kideak mobilizatzera. Eta noiz euria egin jarraituko duzu zuen aldarrikapena? Hombre, noski, hori manifestazioak bezala da, euria egiten badu bai junbe gara. Eskerrik asko, ondo izan. Eskola publikoaren alde, altxatu bezoa, astera doa jaia, goraz, goaz, go, bidean inoraztu gabe gure hezkuntzaren alde, eskola publikoaren alde. Kaixo! Zaudete egiten? Musika ikusten eta umei ematen. Nondik zatozte? Gaizteiztik. Salgana ikastolatik? Ez, Zaramagatik. Bueno, Eta ze plan daukazue gaurko? musikak egin. Egun osoan zehar? Bai. Zer daukazue eskuetan? Loba. Nork egin dizue? Bineska. Eta gero nora joango zarete? Ez dakizak. Orain nora zoazte? Ez dakizela laster. Goze zarete? Bai. Bueno, ondo pasa, Zertara zaudete itxaroten? Pintatzeko gara. Aurpegia margosteko? Eta gero zer egin nahi duzue gero? Jolastu. Ondo pasatu. Eta jango dugu algodon de azúcar. Bai, ondo. Kaixo, nondik etorri zarete? Gasteizetik. Zei ikastolatik. Apendaño. Eta ondo pasatzen ari zara? Bai. Orain zer egitera zoaz? Aduzera aurpegia. Aurpegia margostera? Gustatzen jata gure eskola bizisa, etorkizun izango danu da berrisa. Erlien gizan gabiz, dantzan lorez lore, mundu txiki bat jantziz, Kaixo, zelan doa? Ondo, ume pillo, kola kuesta ematen duen esango digute, baina oso ondo, oso pozik. Oso pozik, umek zer eskatzen dute umek margosteko? Tximeleta pillo, eta Bob Esponja, Hello Kitty, eta tximeletak. Iaia guztiak tximeletak. Zuk zer nahi duzu margosto aurpegian? Esponja. Bob Esponja. Zer... zuek egiten duzuen lana? Gu daukagu catering agroekologiko bat, sustraia catering deitzen dana, eta guk erabiltzen dugu sasoiko barazkiak eta barazki ekologikoak, hemengoak eta hori. Bai, eta gaurko tailerrean zer egin duzue? Prestatu dugu barruan daroan, raviolin barruan daroan barazkiak prestatu ditugu. Eta umeak eta ondo asko etorri dira? Bai, etorri da, 20 bat, etorri dira lehenengo tailerran, egin dugu bakarrik bat, egingo ditugu 3,
eta bai, nahiko. Elkarlanak emaitza gozuak berekin. Ezein da zuek egiten duzuen lan? Guk egiten duguna da pasta integrala, bebai agroekologikoa, eta bebai erabiltzen dugu pasta egiteko barazki desberdinak, bebai hori bertokoak eta sasoikoak. Ematen diogu garrantzia osagaiei, azaltzen diogu apur bat zergatik jan behar dugu gauzak bertokoak, pasta zergatik izan behar da integrala, eta bebai eurek ikasteko nola egiten den etxean praktikan jartzeko. Ez da inzaia hori pasta apur bat prestatzea, eta helburua bebai hori da. Eta gero zer egingo duzue? Makarroiak zuek eginda? Bai. Gustatzen zaizkizue makarroiak? Bai. Orain etxean egingo dituzue makarroiak, hemendik aurrera? Bai. Zer zaudete egiten? Ravioliak. Ravioli, baina bereziak? Bai. Zergaitik? Integralak direlako. Eta zergaitik integralak? Barazkiak dutelako eta irina gariak zereales. Eta etxean egin ahalko dituzue makarroiak hemendik aurrera? Bai, igual oso erreza da. Igual oso erreza da, indik ez dakizue. Baina, osasuntxuago, ez da? Bai. Kaixo! Honegin! Kaixo! Nandik etorri zarete? Gasteiztik? Eta zertara etorri zaretena? Ospatzera, ondo pasatzera. Ze plan daukazue gaurko? Ez dakigu. Gobera martxa. Kaixo! Lehazpitik. Eta zertara etorri zaretena? Jolastera. Ze plan daukazue gaurko? Orain, puzgarrietara jungo gara, eta gero ez dakit. Hainbat gauza egitea. Ondo pasatzera. Ondo segi. Vale, mila esker, agur. Itxaso berdizu baizerregan, berdine guzki edo lainoan. Ingurunea maitatuz gero, loratuko da geure basoa. Ze plan daukazue gaurko? Hemen eguna pasau, jolastu umeekin, umeak jolastea eta guk ez guzti asko. Nandik etorri zarete? Errenterietik. Eta zertara etorri zarete ona? Ze plan daukazue gaurko, zer egingo duzue orain? Montar atrakzioetan. Eta goizean zehar zer egin duzue? Egin ditugu txapak. Nondik zatozte? Gasteiztik. Bai. Eta zertara etorri zarete ona? Mienta ikustera. Buelta bat ematera eta ber zer dagoen. Arrantzitsua da olerako jaietara etortzea? Bai, noski. Bai. Beste barko dugu. Eta ze plan daukazue gaurko, zer egin duzue? Etxe bertan, bai. Kontatxo bat eman, kontzertuak ikusi. Ondo dela. Ondo pasa. Berri lagur. Geroa landuz
ikusten dugu esala, landa lanari. Bueno, apurtxo bat, ea alik eta material gehien saltzen dugun. Asko saltzen ari zarete? Bueno, momentu horratutxo honetan bai, jendea hurbiltzen ari da, euria ja ez duelakoari, eta bueno, ondo gaude, bai. Eta zer daukazu saltzeko? Beitu ditugu umeentzako kamiseta grisak, eta helduentzako marroiak eta urdinak, baita poltsak ere. Oso ondo izan, suerte. Kaixo, zer da hori? Zer da hori? Ez daki. Agarra? Bai. Eta zelan jotzen da? A ber? Zaila da? Bai. Asko putze, gogor egin behar da putz? Baina, gustatzen zaizu. Divertigarria da? Bai. Eta txalapartare jo duzue? Oso gustatzen zaizu gehiago? Gure eskola hazi egingo da, muga gaindituz eskola handitu. Egunak honetarako eman du. Euria egin badu ere jendeak umoretsu erantzun dio eta aldi izan den heinean egitarauari eutsi diote. Euskal Eskola Publikoaren aldarriekin batera. Guk ikusten duzuenez, blai eginda gaude beraz, etxera goaz.